Zueta ze herri polita. It's very beautiful, the village on the wall. Eskerrik asko, badakit oso ongi kantatzen duela, eskerrik asko. Hemen txenago Goizuetako eskolan, eta nire ikasle berriak prest daude azterketari eurra emateko. Hemen dago nire eskuinaldean. Inara. Eta nire ezkerraldean. Anet. Oso. Begira jokuan zer dagoen. The Gold Domin. Beste dozinek irabazten. Enara, zure lehenengo galdera. Zer gauza ditu lau gurpil eta eulipila bat? Claro, beronekin. Ba. A. Zabor kamiona batek. B. Atxonan traktorea simaurraz beteta. Eta C. Udaran kalean saltxitxa beroen gurdi bat 58 gradutan. B. Atxonan traktorea simaurraz beteta. Bai. Lau gurpil eta eulipila bat. Asmatu duzula, oso ongi. Oso ongi, nara. Aner, artista, iretzat galdera. Zer da jendeari gehiena ahaztutzen zaiona etxetik ateratzerakoan? Etxetik ateratzen zara eta ahaztu zait. 3 aukera emango ditu. Aner. A. Giltzak. B. Galtzerdik jartzea. Eta C. Komoneko bombari ematea. A. Giltzak. Anerrek tita batean, pentsatu gabe esan do, A. Giltzak. Bai, oso ongi Aner, giltzak. Niri batzutan komoneko bombari ematera ahaztutzen zen. Baina, bueno, hori ez da zer pasatzen, bera, vuelta manta, eta jazta. Zergatik euria egiten du? A. Odeiak negar egiten ari delako. Gu bezala, Guk ere negar egiten dugu, momentuetan odeiak negar ez ari dira. A. B. Lurrak edan egin nahi du, odeiak konturatzen dira, eta biok auzolagun lanean mugimendu baten bidez dinbidan euri hasten da. Eta C. Ur lurrina oztu, kondentsatu, eta tanta bihurtzen da, eta gravitatearen eraginez erortzen da. C. Gure narak ez du pentsatu ere. Oso galdera zaila zen. Bai, asmatu duzula. Gustatzen altzaizu euria? Bai. Niri ere bai asko. Bustitzea, eta ilea, eta flekilua, eta gustatzen zaizu. Zertarako balio dute taroteko kartek? A. Musen jokatzeko baino 4 erregetan. B. Etorkizunako gertakariak iragartzeko. Eta C. Tarot jatetxearen menua ikusteko. A. Ez da horrela, da etorkizuneko gertakariak eta iragartzeko. Zein elektrogailuk sortzen ditu eztabaida gehien etxean? A. Tostadorak, B. Mikroondasek, eta C. Telebistako mandok. C. Telebistako mando. Zuen etxean haserratzen zaite? Bai. Nork agintzen du etxean mandokin? Nire amak. Nola izen du zure amak? Maitane. Maitane. Batzutan episkatutzi mandoa enarari, bale? Asmatu du, bai, alaxe da, oso. Hau da Xabi Solanoren kanta, abeslaria ona, iaia ni bezala. Baina nola izendu bere musika taldek? A. Esne gaingabetua, B. Esne beltza, eta C. Arroz esnea. B. Esne beltza. Bai, gara zera esne beltza, oso ongi Xabi Solana zen olako fenomeno. Begira. Kriston karga dute, urrezkoak dira, jakintasunaren dominia da, hartu eta jarrizu, kuira, piso handia daka, Aner piso handia daka, izugarria da. Zenbat txalo merezi dituzue? 5. 8, 7, 8, 7, 7 ordu. Venga.